Nafarroako Lesaka herrian irauten da bizirik antzineko ohitura bat. Toberak, palanka eta bertsoa. Dionisio Mujika aitaseme eta Jose Jantzi zarrengandik lekuko hartuta ibiltzen dira herriz herri ohitura zahar hau galdu ez dadin. Orain dela 20 bat urte Lesaka hontan hain entzutetsu izan ziren toberak hiltzorian ikusirik, aspaldian izan dutako tobera jotzaile izan zirenen gana, Bautista Legasa eta Martin Zubietaren gana jonuan. Haiekin neronek ikasi eta nire bisemeai erakotsi nioten. Haiek bizi izan ziren bitarte, herriz herri ibili ginen tobera jotzen. Toberak bi lagunek eskina banatatikan palankari eutxiaz jotzen dira. Batek bila eramaten du eta besteak repikia esaten zaiona. Lehenengo bilak agintzen du nola eraman bere pausoa eta repikia sartzen danean harek eramaten du haren martxan segi behar izaten dio bila jotzen duanak. Tartean joaldi bat egin eta bertsolariak koplak kantatzen ditu. Horregatik, koplari bat ibiltzen dugu beti gure artean dabilena Jose Jantzi. Toberak die ohitura zar bat pregoia egiten den egunean, arratxian bere lagunak juntatuta joanta kantatzen dien bersuak eta jotzen dien palankak. Eta gero, tobera jo ondorean eta egiten da barrenean afaria eta bersuak eta besta eta lehengo modu zarrean arratsa eder bat pasatuz. San Martín de la Monje, monje de San Martín, toberak jo ditzagun, ordu on batekin, ordu on batekin ta Virginia Marekin, bitarteko bat hartu